urte aldatu egin dugu, baina sarraskian jarraitzen du, etengabe. Israelgo gobernuak badaramatzaia triskantza honekin 20.000 pertsona baino gehiago eraildakoak, haietatik 10.000 aurrak, 5.000 preso Zisjordanian hartu berri ditu, eta 50.000 zauritu gaur egun. Eskatzen duguna ez da bakarrik zuetena iraunkorra eta berela, eta berehala, baizik eta estatu guztiei ba, Hego Afrika egin duen pausoa, hau da, bere harreman diplomatika guztiak etetzea, hori eskatzen diogu Mendebaldeko gobernu guztiei, gure kasuan Espainiako gobernuari, etetzea ja harreman ekonomiko diplomatikoak. Ez bidaltzea arma gehiago, zeren badakigu arma goiekin egiten dutena dela zuntzitzea herri palestinarra, eta poblazio zibila egitea boikot. Hori da gure erabilen behar dugun borroka, boikot Israel. Zapoto.